Ez zuen jagoiti balio teoria politikoak itxumandoka horrastatzeak. Gaznarik gabe genbiltzan egun eta gauetan. Euskalduna galduan ginen purki. Dolorea jasatzen ikasia ginen, panpos izateko bezala, Euskaldun jarduteko izili sufrito behar baitzen baiki. Frustrazioengatik irauten hurbilduko zitzaigun askatasun goiztiri arte esperatzen, baina ezin genuen baskari edo hauari bat buka gaznament. Tragedia honen ez zuen bururik ez bustanik. Bizkitatean otorduan bost pasei gazna zerreme hain behar non ziruen alde bat bakarri, ez zutela, hots. Mana sakratua aginetan errautz. Gaznak bere gutxitasunean sosegatzen eta soleitzen zintuen bekatuaren hildoetan barna suntzitzera utzi gabe. Pontol-Konbolt eskualdeko gizelai usaintzuetan Germantesko kondesaren atzetik tarrapataka ibiltzen zen Marcel Gaizoaren antzera. Hasi dut nostalgiaz eta bakardade gastronomiko santu ipuin hau. Sarako Elizako prediku aulkian jende beldurtu eta plegatuen aurrean oiuka, bekatuari erdeinu eta usaka bere denbora pasatzen zuen axular itzalbalkoaren moldean finitzeko. Gaznak idazkera manatzen dit, aldizka herritar eta mundutar. Gaznak nakanaka irenstean, edozein sukalde ilunetan, lur azaleko nomada guztiekin ahataraka aurri ditzen naiz. Ene debalde izaerak munduko debalde guztiak juntatzen dituenean, inutiltasunaren unibertsaltasunaren ateak jotzen ditut, eta horrek merezi du Azular eta Prousten izpideen ezkontzea, ez?